Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Urrea. Zurixe? Urre zuria. Eta gazixe gainera. Ba horixe, gatza, duela gutxira arte urrea balio zuen gatzak elikagaien kontserbagarri bezala. Milaka urteetan atzera egin eta gesaltza hauetan jendea bizi zen ordutik. Hemen euriaren urek lurrazpian aitzetako gatza urtzen dute, hori ez da oso ohikoa izaten, iturburuetatik ur gazia ateratzen da eta gero baratzetara banatzen dute. Hemen ilart ikusiko duzunez, paisai naturala eta kulturala biak bat dira, bakarra dira. Beteretien asmatu oso, baina duda daukat. Urain gazizi izen da bizitzai badau? Ba, hain zuzen ere, hori xerakutsi nahi nizuen, etorri, makurtuta hobe ikusiko du eta. Ikusten, ur gazietako krustazioak dira, non eta Araba erdian, eta mordoxka dago, eh? Ba, hori kalidade honan seinale izango da, ezta? Izkira gatzagan uretan. Eta bada bestein bat espezie, animali zein landare espezie, bereziak denak ere eta oso gutxi ezagutzen direna. Ba behitu zelako arrozein aldan izkira horrekin. Arrozazu bai, ala ala, norazaz gizona. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, Auzolana.